Maria mamma riote murua. Zoria malefiko abala unia. Ez pieza zula beste norbaitek kontatu. Orain, Euskaltelen telebistarekin, kanalik onenak eta mila ikusgarri baino gehiago doan eskaintzen dituen bideoklub zerbitzu berria dituzu zure telebistan, ordenagailuan, tabletan eta smartphonean. Dena, hilean 9,95 € soilik ordainduta urte betez. Kontratatu euskaltel.comen, dendetan edo 17:17.